Kaixo lagunok, etxeetan gauden asteotan, gutariko batzuen senide eta lagunak hil egin dira. Eta ezin izan dugu nahi genuen bezala, behar genuen bezala, agurra eskaini. Eta gure artean, musuak eta bezarkadak banatu. Horregatik jaso dugu lagun baten gonbidapena. Asteazkenean, apirilaren batean, gaueko 9 etxeko balkoietan, Salvadorren heriotza kantatzeko. Deno batera, iritsiko da laster eguna, kaleetan eta plazetan elkartuko garena. Eta orduan emango dizkigu elkarri musuak eta besarkadak. Bitartean, zaindu eta gora maitasuna, bai? Musu bat denoi! Kaixo denoi, ez dira egun errazak bizitzen nahi gehanak. Senitarteko eta laguna joaten nahi zaizkigu. Azken birus gaitz honek edo beste zori gaitz batzuk jota. Gehiena bakarda den, agurrik, musuik, malkoik eta eskerronik jaso ezinik. Alaxe gehatu hainbat eta hainbat, senitarteko eta lagun. Elkarrengana hurbildu eta besarka eta lastanak banatu gabe. Dolua burutu ezinik. Olako egoeran beraz zergatik ez elkartu? Denok bat egin eta bakoitzak bere etxetik, egunotan hildianak agurtu, samindu bakoitzak denon besarka eta lastan goxoa jaso ezan. Badegu hortako abestia aproposa, Salvadorren heriotzeako sortutakoa, eharra eta esanai betekoa, gurean olakoetako erabiloi deuna. Senti ezagun denok elkarren arteko goxotasuna, besarka eta laguntasuna. Hemen luzatzen du behaz, abesteko gonbitea. Aprilaren batean, asteazkena, Ilonabarreko 9 etxetako argi gitzali eta leiho eta balkoitan kandela o linterna argik, jarriz abestu ezagun Salvadorren heriotzean. Besarka bat denoi. Zer larretan gure peleko hartzaina